Arratzaldeon, ondo etorri beste behin Laizia irratira, hemen txegauz, Laizia hartzen 8. programa aurrera tateko gogoz, eta badakizue betiko lez hemen gure laguntaldie batzen gaiela, gure inguruko barrizek eta historia danak ondetako, gure tartetxuek beti hor ondo preparaute, eta, bueno, honena danak saludeti izango diteke, opa teknikotx, ez da entzuten bera, baina, bueno, tekniko esku altzauzku, Maitane, Apa. Unai, Aupa. eta Irati. Hola. Zer gogotzu zatozie? Bai. Uina gaztintzeko. Uina gaztintzeko, Hori. ondino uinek ezin ju sastinju, baina... Joutu gaztintzeko. Oso ondo. Da, bueno, haiketxeko lan barririk edo bako zue, azken aldikorik edo, entak azken orduko zo zer? Oin rirron esango. Rirroko egia ofiziala. Bueno, vale. Da, bueno, igual ordeko gu, egunean behin, astero-asteroko gure tartetxue, eta igual kotiauku apur bat. Venga. Gure pike txikia. Baina igual gure artien, ez que, hemen ixen asko errepikatzen die. Bueno, etxeita amalagarren. Tarde mal esaten dana. Bueno, tarde mal. Ja. Pare bat egune haukin joaz horre pizkate trabez da... Joder, bastante ondo. Eta, ja, ez gau teknik izango da, hemen dago asier bat, 34. postuen, bai, izeneke? Zeso, iztxarto? Zenino oso fatal, da zauz postu bi aurrera bakarrik. Izeneke, ez da? Bueno, bai, izeneke. Honek isiltasunek izaten diela letxe, irratizen, zelan bete, eta, Bueno, igual top 5, lehenengo bostak gaitetuko guz. Eta 5. postuen, 325,6 puntu gaz, Idoia. Ez dakik guzei Idoia, baina... Idoia, ondino... Meritxo garra guzu. Ondino pomadan zauz azte buruen fini bilita... Itxan, filtrazio bat, gure tarteko baten ama dala. Bai, benetan? Bai. Aimarren ama da? Idoia iruzurieta, jode, zorizonak, Idoia, pomadan zauz ondino. Pomadan, bai. Pasan hastien zure semi baino fina usabiz, Joe, 7, 10, 8, 7, da ganea bastante bizkor, hori meritxu egozune. Ia, beste bat. Itxififi, hau aurrekoen begon zan, ez? Bai. Lehengoen artien. Bakizun ordan. Egunean behineko mitiko bat. Vale. Itxiarra nahi dia? Haupa, itxiar, betu. Laugarren, top 5 bien, Bai. 3. Lier Ozeta. Hau Auskalo. Ortiz Zarate. Bai. Izango da, ez? Bai. Betu. Bai. Lier Ortiz Zarate. 327,0 bat puntu. Bastante igual dute dauz, aurrekuek, Podiumien. Bai. 2. Oier. Igual gure kantari, izango da? Ez que ez dakit, begitzen nahi laber beste oierri dago, baina justo oin internetak fallau indozku ganera, joder. Bera izango da. Bai, zenik ez tekot besterik. Bada. Kantetan ez da infine, baina jode, egunean beinen, zeus, 2. Eta lehengo, Lier. Hau aiertzagun izango da, ez da? Bai. Zelako feina bien, 375 puntu, 0,43, eta pasan azteko irabazli gureko neuke esan, baina ez da izan begitzen da. Zailka benien. Zailka benien? Denboraldia. Amen. Nun? A ver, nor doie? Denboraldia. Nor? Denboraldia nos doie. Oier, Ortiz, ez Zarate, lehenko be. Ez da, hau. Hori komputo general. Hori da generalien. Pasan aztien irabazle Lier Ortiz de Zarate, joder. Maiot horiarekin, Lier. Lier Ortiz de Zarate. Eta Richard 2, joder. Hemen fin da bilgentie, Bueno, sin más, hau izen da gure egunean behineko rankingeko barri, eta oin musika bizkat ipiniko gube martxi hartzen joeteko, eta zuentzako hemen Tigres del Norten, jefes de jefes. Porque son los hechos reales de nuestro pueblo. Sí, a mí también me gustan porque en ellos se canta la pura verdad. Pues ponlos pues, órale, ahí va. Soy el jefe de jefes, señores. Me respetan a todos niveles. Y mi nombre y mi fotografía nunca van a mirar en papel.
periodista me quiere y si no mi amistad se la pierde. Muchos pollos que apenas nacieron ya se quieren pelear con el gallo. Si pudieran estar a mi altura, pues tendrían que pasar muchos años. Y no pienso dejarles el puesto donde yo me la paso ordenando. Mi trabajo y valor me ha costado manejar los contactos que tengo. Muchos quieren escalar mi altura, no más miro que se van cayendo. Han querido arañar mi corona, los que intentan se han ido muriendo. Yo navego debajo del agua y también sé volar a la altura. Muchos creen que me busca el gobierno, otros dicen que es pura mentira. Desde arriba nomás me divierto, pues me gusta que así se confunda. En las cuentas se lleva una regla, desde el 1 llegar hasta el 100. El que quiera ser hombre derecho, que se enseñe a mirar su nivel. Sin talento no busques grandeza, porque nunca la vas a tener. Soy el jefe de jefes, señores, y decirlo no es por presunción. Muchos grandes me piden favores, porque saben que soy el mejor. Han buscado la sombra del árbol para que no les dé duro el sol. Bueno, hasiko gara martxan, hemen gure lehenengo atala, eta horretako emendatu Irati eta Maitane, bere herriro albistegi egitxegaz. Ongi etorri Rirro albistegira, Durangaldeko eta nazioarteko berri eta bitxikerizek zuontzat. Hemen gaurkuek. Euskal Herria. Labiko kideek mugikortasun librea daukatela adierazi du Jon Etxenagusiak. Orain dela hilabete kaleratu zituen labik neurri berriak, eta hauetan mugikortasuna herriaren barrura soilik mugatuta zegoen. Baina murrizketa hauek beraiei ez dietela eragiten adierazi dute. Guk herritarrentzat egiten ditugu legeak, ez guretzat, argitu digute Laizia Irratiko korresponsaloi. Datorren astean, EAJ-ko kidei txertoa jartzen hasiko direla adierazi berri du Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailak. Alderdiaren afiliatuak ez direnak denbora mugagabea itxaron beharko dute. Ertzaintza izango da txertoa jasotzen lehena, erabateko lehentasunez, eta ondoren alderdiko txartela dutenei jarriko diete txertoa, osasun zentrora heldu ahala. Gaurkotasuna. Debekatu egin dute San Valentin ez den egunetan maite zaitut esatea. Gainera, izunak jartzen hasiko dira neskalagunari ezer oparitzen ez dieten mutilei. Izun hau saiesten laguntzeko, Amazonek San Valentine's Day kanpaina jarri du martxan. Mutilei beraien neskalaguna zoriontzu egiten laguntzeko asmoz. Kanpaina honetan, herriko denetako produktuak prezio merkeanoan aurki daitezke. Eta, gainera, etxera helduko zaizu, erositakoa 24 ordutan etxetik mugitu gabe. Isorreta. Iurretako udalak adierazi duenez, 2022ko urterako hiperkor supermerkatua izango dugu herrian. Supermerkatua, Mercadona, Aldi eta Lideren ondoan joango da. Eta horrela, supermerkatu guztiak bata bestearen ondoan egongo dira.
Ez dute baztertzen 2023ko beste supermerkatu kate bati baimena ematea. Alkateak adierazi duenez, eskaintza gehiago dituztelako. Ixor eta erdi konfinatu egin dute orgia masibo baten ondorioz. Gertakizunak abadetxeko pikaderoan gertatu ziren. Antza, abade ere inplikatura zegoen. Aurreko berriarekin lotuta, Ixorretan txinatarren PCR-a egiten hasiko dira. Ez dakienarentzat, PCR mota berri honen berezitasuna makila... makila uskitik sartzen dela da, bertan birusa detektatzeko. Ixorretako kulturretzean hartu daiteke itxordua. Tartea bukatzeko abisu bat. Aste honetan Juan Orobiegoitiara lapurtan sartu zareten hori. Gure tenplua profanatu duzue, beraz, hemendik aurrera, etxetik irtetzen zaretenean, kontu zibilik, gure helburua bilakatu zareteta. Estate alertan aita kantu entzun da gero, saiori aurrein ekin gotziu, eta horretako hemeneko Asier, eta bere efemeridak tarti,
Arratsaldeon, Ander, arratsaldeon Maitane, Irati, Aba, Arratzaldeon dan hori. dan hori, entzuli hori, baitxe bai, evidentemente. Eta, bueno, hemen gauz, barriro be, efemeridekin, otsaileko lehengo erdi hau, lehengo aste bi honek apur baten aztertzeko, hainbat urte horren jai eta ospakizun aipatukoz, datu kurioso batzuk, eta, bueno, gure osoe, hasingo gara. Claro, que bai. Bueno, azteko, geure edabide bateri zoizoan du, bueno, zoizoan gamon gotziau, zero zoizoan duen gu, Facebookek 17 urte bete dauzta. Bueno. 2004ko otsaien lauen sortu zen Facebook, inglesesko bersinuen, eta gaur egun 2.500 milioa baino gehiago erabiltzaile dauz. Jesus. Asko die. Kontuz kara libro gaz, kontuz. Asko die. Bueno, esatie, 2010an euskarako bersinue agertu zala, eta egun bardinen The Social Network pelikulie agertu zan, zera zan, Facebooken sortzaien historizia. Facebooken sortzaien, ozelan sortu zen, historizie kontetan. Gure da benak, gero interesado dekonak, bueno, hortxe deko ikusgai. Jo, propaganda hona izu, Bueno, Ez da bier. ez da behar dekiz izan da, ez? Baina, bueno, ondo hau, jentia sartu egin Facebooken da. Baina laixiar irratian Facebooken, Hori da, bueno, aurrera jarraitu daigun, 1885 otsaien bederatzi zen, voleibola esmatu egin zan. Hogeta 6 urte, pasau die, voleibola esmatu egin zala, Massachusettsen, estatu batuetan, eta, bueno, esatie, gizonezko gazte kristauen elkarteko irakasle batek inventa hobela, ero? Ez. Ez teget ben apuntaute, inglesez Young Men's Christian Association erolakon bat izango da, bere akronimoa gaz ezagunea dana, YMCA. Ezagune goiatzue Village Peopleen abestize, ez dakizu ezein dan. Bai. Bueno, jagin dizuen abesti hori eure dedikaute dau. Eta esatia... Osa, voleibol jokala izeri dedikaute dau? Ez, YMCA, gizonezko gaztek kristau elkarteieri. Barkatu. Bai, bueno, sin más. Esatia ez, askibaloie baino suabi haue dan kirol bat ero invento guran sortu zala, eskubaloie tenis eta badmintona holan naztute. Eta, bueno, aipatzie, bere lehenengo itxena mintonet izen zala, badmintonari referentzi zein ja. Eta, utxe. Jo, Pero jo, nik voleibola esetu neben, gure Alfonso gimnasiako maizuri eskerrak. Horrope goitean. Emetik animue gorobio goitiako irakaslean ari, baina bereziki Alfonso hori. Zelako gogu eta impetu ipintxagen, guri horrek erakusten. Nik beheragun bateket jolasten da bena, eta bai. Oso ondo. Terrible. Zoizenak zuen laguneri, jarraitu daizela jolasten. Edarto, 66 urte geru hau, 1966 otsailak bederatzi zen baite, Beatles talde mitikoek bere lehen kontzertu eskaini eben Liverpooleko The Cavern tabernan. Han euren abesti batzuk abestu abiesan, euren pieza batzuk, baina batez be bersinuek abiesan, beste talde batzun bersinuek. Eta, bueno, batek Beatlesen salie bada, ero esan dugu. Eta The Cavern taberna hau ezagutzi gure badau, esatie, gaur egun ezin jauela. Zarratu bien. Eraikine bota inzan. Bere garaizen, da gaur egun horlekuen zentro komerzial bat. Joder. Que bueno, beintzete bertara joen leike eta beste sozerrero zei baina. Diferentzio. Oso diferentia, bai. Bai, oixe. Hemen, beste zera, egun bardinen, otsaian bederatzi zen, bai, parkatu. Otsaian bederatzi zen, ospatzen dabe bai pizzaren nazioarteko eguna. Pizza, bueno... Ja pasau da, ez da, bai. Ja ez da pizza. Bueno, gero celebrako. Bai, gure da benak... Nik urtien askotan ospatzen dut, esan pizzaren eguna, askotan jaku pizza. Eta, bueno, zer esango, munduen gehien zabaldu dan jatekue da, dude barik, hamburguesagaz batera. Eta esatie... 5.000 milioi pizza baino gehiago konsumiten diela estimetan da munduen urtero, eta antza munduko jatetxien 100 pizza izadie. Asko da. 100? 100, bai. Asko da. Bai. Bai, bueno, soiz una pizzari eta Bai. aurrera eta egun. Di forno di pietra. Hori da.
Beste kontu bat, 31 urte bete die, Nelson Mandela askatu jabiela, 27 urte kartzelan egon ostien. Nelson Mandela. Hori, Nelson Mandela hori. Apartheidaren aurkako borrokan ibiltiarren espetxeratute egon zan, 27 urte esan kartzelan, esan dugu moduen, eta 1990ko txaian 11an kaleratu izan zan, da horraz izan, ja, por fin, Ego Afrikako egoeria aldatzen onerako. Baitu bai. Aupai. Bai. Egun bardinien, ospatzen da esan digun, gaixuen munduko eguna. Juan Pablo Bigarrenak jesantuek ipinitxe bere egunien, otxaian 11an, esan dugu moduen, eta segaitik, Lurdesko aman egune, egun berien da, eta bantza Lurdesko ama gaixuen zain jarriz da, ero. Da gaur egun ondino Lurdesko hori mitu hori martxan dau? Bai. Hemen ez tegetatu, gaixoanak osatzen diela, eta... Hemen ez tegetatu, baina ondo gogoratzen badot, antza urtero 8 milio persona pasetan dia... Lurdesetik. Lurdeseko, molestu dizotik, komentutik, hori ez da gizer dauen. Ez da gizer dauen. Baina, bai, ondino jente asko goten da, ara erromez, ero... Hango urberen katuaz, baina o busti, o... Bai. Ni autoeskolako ekon ondozten horra. Bai. Lourdes. Egon da zauz. Koño, eta zer da banero, zer. Bastakit, zimaz. Kandela bat ipini gainun, eta jazta. Hori uste dela leku, ez dakit, Nik uste nahuela egon da, baina esan horretan. Txikitzen. Bai, berundozten seguro, Oso sinestu negara, igerten da. Gu jainkoa eta lehezarra gure. Bai, beste egun baten, igual, proposatzen dutzuet, jake egon sarien, irati eta maitan egon sarien, izor eta iz diferentarterako, igual enia loskuzueko. Lourdes is different. Lourdeseko santuari zue, eta igual amatzako San Martin elitzie, ero... Vale. Zeuek, Bueno, aurrera ingogu, geure lankide batzuk, zoriz onduen guz, ez da egun, 89 urte bete die, Vatikanoko irratizek bere lehengo emisioen. Horre jakingo da Lourdes emarri. Baino beto. Igual, galdetute, itxengo da. 1991an izen zan hau, eta, bueno, esan da ez dakit, ez dut entzun segule, ez dakit ze programa zorizona da ben, baina, bueno. Zorizona. Zorizona. Eta jarretxu eitzela, eta ez bada jarretxu hobeto, baina, bueno. Beste irratizegaz beste zer ikusi dekon albiste ero data bat, otxaiaren 13en, zapatuen, irratiaren nazioarteko eguna ospatzen da. Oingo zapatuen, Bizar. Bai. Txalo belo bat. Gora irratia. Gu gaitik eta irrati guztien gaitik. Hori da. Onuk ipinea ben egune, onuk zehaztua ben egun hori, esan da egun, 2012 ospatzen da egun hori. Egune aukeratu abien, nazio batuen irratiz sortu zan egune dalako, 1956 sortu zan, nazio batuen irrati bat dau. Antza, euren gaizek eta jorratzen daben gaizek eta horretaz informetan dabe. Eta urtero egun horrek, ospakizun horrek gai bat eukiten dau. Aurten gaize mundu berria irrati berria da. Eta, bueno, lema hori aukeratu dabe, irratiak dekon adaptazioa almena goraipatzeko intentzioaz. Gaur egun COVID garai honetan, bueno, irratiz reimenta hoen biarri zen da. Segidu. Hemen nota eta llego jate, baina ez dut ulertzen. Orduen, bueno, eta gero. Jarraio, gotakonik, tranquilo. Edarto. Bueno, honegaz Euskal Herri Hurbilduko gara aprobaten, eta aipatzeko deku 1982ko otsaien batien, Arkautetik ertzainaren lehengo promozioa urten zala. Bueno, bertan ez izien lehengo promozioa urten zan. Horrek esati gure dau. Osasunen kalterako? Hori da, urrengo urtien 30 urte beteko diela, ertzaintzak osasun arazuek sortzen da bilela. Eta, horregatik, badakizu, ez sartu ertzain eta bizi hartzain, benetan. Bidata, eremu berde asko galtzen gabiz da, benetan, sartu hartzaintzara. Hori da, hortu gehiago da hosti gitxiau.
Edarto. Beste, kontu bat, 33 urte bete die, emakumearen Euskal Institutua sortzeko legea onartu zala. Gaur egun emakunde ezagutzen dugu moduen. Emakunde, bai. Sortzeko legeero onartu intzala. 1988ko otsailaren 5 urte bete berandu ipini izan martxan, 89 ipini izan martxan. Otsaien be bai? Ez da izan, horregatik ez dut esan datarik, ez da otsaien. Ez da. Eta, bueno, ordutik darue emakume, esango da. Emakume eta gizon arteko berdintasuna lortzeko helburuaz, lanien, da lan jarraitu eitxela. Haupa, emakunde, hori da. Hemen handere bideko kongo laguntzeko. Hori da. No hay comentarios. Aurrera ingogu. Aurrera ingogu. 10 urtez bete die, sortu alderdi politikoa sortu egin zana. 10 urte asko die, kusik aurretik egon ziren aurrekarizek eta onguek letra o sigla honek jarraitzen da bai. Bai, irauten dabiz, bai. 2011ko otsaien 7 estatutuek onartu aurkeztu intzien, parkatu. Otsaiaren 8 izena eta logoa aurkeztu zien, eta otsaian 9 Espainiako Barne Ministerioen erregistratu izan. Ole! Gerozti, bueno. Etxe dau, gure dauenak, bere apoio emoteko, ero... Hoixi, gitzago ez du esango, ez da bierda. Oin zaiz jo epiniko gara, Oin bai. Ja, por fin zaiz jo epiniko gara, eriotza bi aztertu biuz, bueno, aztertu aipatu biuz. Bata otsaiaren 5 urte bete zien, Kontxu Odriozola aktoresa azpeitiarra hil zala. Maria Luisa? Maria Luisa, goen kaleko Maria Luisa danok esetzen dugu, danok gogoratzen dugu. 5 urte ja. 5 urte pasau die joen jakune, eta, bueno, zer esan. No restagon, noren etxin ez dagoen, Hoxe, eta esango neuke, nik adibidez, goen kale sekul ez dut ikusi, baina beti jakin izen dut Maria Luisa nordan. Maria Luisa famos izen da... Joder, hori Ibarretxe bera baino esagun hau, Ibarretxe baino esagun hau eta maitxatu hau, seguro. Duda bari. Edarto. Eta beste eriotza bat aztertuko dugune, 13 bizarbe, bai, 40 urte beteko die, Jose Arregik, Polizia Nazionalak eraia izen zala jasandako torturen ondorioz. 1981ko otsaien 4 atxilotu ebien, Jose, eta lege antiterrorista aplikatute, 9 egun isolatute eta inkomunikatute egon zan. Antzadanez, 9 egun horretatik 8 gela bardinien egon moa biesan. Eta bertotik pasau ziren, 70 polizia baino gehiago, bera berotu guran. Eta bueno, horri ikusten da claramente, horreko hastien bizitez bizin, esaken duen, indarkeri poliziala eta osasune, argi bat, estoizela bat. Onartute dauena, ganeraz, argazkizek urten ziren, publikoin ziren, eta bueno, nahiz batzuk ez da onartu gero, ez da frogatute dago esan daigun. Bai. Esan dugu, 70 polizia baino gehiago pasau zielan Jose berotu guran, eta horretatik 2 bakarrik izen ziren zigortuek, eta Felipe González zigortuek izen ziren, pena, ez tegetemen apuntaute, baina pena barregarri batzuk ipinitzi esan, eta handabe Felipe Gonzálezen gobernuek indultu emotzien. Osea, ino horrez dau, zigortute Jose Arregin eriotza gaitik. Zer esan? Tristie. Bai. Sobre todo bere familizaten inguru entzako, eta beste euskaldun guztizentzako, oso tristi. Bai. Horregatik ospatzen du otsaien 13 baite, egun berdinien, bizar, torturaren aurkako egune ospatzen du Euskal Herritzen, eta, bueno, zer esan, bizar danok irrati jaentzun, eta tortura... Daldo guneñen, bueno, gure esan da, gure protestio zabaldu, hori da. Zabala indaitela, ez daitela hori barrido pasau, inok ez dizela bizi olakorik. Hori da. Eta, bueno, ja honegaz amaitu ingut, holan triste pini gara, eta oine... Barriro beha laitu gaitesan. Bai mesedez. Hainbat personaje famoso hori jondokuz, gaur be bai.
Esaterako, otsaien batien 28 bete San Mikel Arunbe pelotarizeak. Aupa, Mikel! Aupa, Mikel. Otsaien bizen Aitor Gorosabelek 51 urte bete. Aupa, Aitor Gorosabel! Aitor Gorosabel, zuta garreko abeslari. Dudi egin, bai. Ondo. 51 urte bete dauz, ja. Bakarrik? Bakarrik. Bizi guztia daru joten, baina, bai, venga. Sortzizen, sortzizen underkapak, 29 urte bete esan, Atletiko jokalari ze. Aupa, Ander. Askontzako Aupa, tokaio, bai. Otsaian bederatzi zen Raul abeslarizek bete abesan urteek. Asko gogoratuko zuen bere zera mitiko izan sueño su boka izan zen, bere hit mitiko bakarra, uste dut. Geroztik desagertute dau. Ba, jale zuba un estilora, ezta? Single bat, eta toma posa. Bai, bueno. Alexua hogek gehiago, bai. Fede bi holan potentiek, Cuidao, Alexua. Ba, ikusteko da hemen gure unai zelan da bien jantzan. Musika bale eta jantzan. Hoi lotxatutean. Vale, aurrera. Amarrien, Juri Bertxitxek, 31 urte beteko dauz, Atletiko beste jokalari bat. Amabizen, 38 urte beteko dauz, Saloa Fuertes, ez dakit, ez etuko dozu, segurenik. Saloa Fuertes. Nire segura itinate bai. Argazkilari mexikarra, bera itxetez mexikarra da, baina Euskal jatorriz dedekona, eta... Emarrek bai dizino. Bai, Emar bai. Abainoan, pentsan dut, Abainoan bizidala. Abañar. Bai. Abañar mexikarra. Abañar mexikarra da, eta, bueno, zoizonak bera. Ni Aimarren berbak nabil transmititzen, Eta amaitzeko, Beñat Resusta, pelotari zen, Hapa, Beñat. amairuen, bizer, bai, 28 urte beteko dauz. Eta nik, jetzeko eget, horrik egitu gure hotzet, Otsaiak 14, Domeka honetan, gure Michiganeko korresponsal baten urtegune dala, eta emetek zoizonak eukene, Eukeneri, Zebakigu Michiganen astero entzuten gaituzule, eta benetan, zoizonik beruenak eta maitekorrenak zuretzako metik. Hori da, Laixi erretien partez. Jarraitu guen zuten, eta ondo segi, zer esan. Eta bueno, jaka aipatu zuen Otsaian, Otsaian 14 Domekan, zine aipatu barik itxi, San Valentin egunero, Valentin deuna. Valentin deuna. Bai, maitemin joen, ero amodioen egunero, esan da egun. Eta, bueno, honegaz amaitzeko. A ber, beste nota bat. Bai, Valentin deuna. Txaunen goipurtsu bat. Pixe. Txarto esan dugu. Eukene parkatu, eukene. Badakigu, maleuen igandien barik. Amairuen da eukene. Konino saso ez gabiz, así que bizar bialduko zugu beste personalki mensaje bat, baina hemen kolektiboki gure taldie guztizek, zoizenak eukene. Mentik, abadetxetik, Michiganera zuzenien. Hori da. Eta, bueno, honegaz despedingo gara. Bai. Valentin deuna egune gazer ikusi zer. Bai. Ospatu biozue? Bueno, ospatu. Zelan, ez dakit. Osa, ez da, ez da romantikoirik. Vale, ondo. Este doseño. Nien asoso salio, baina, bueno. Oitxe, bueno. Balanda be ospatzi gure dauenak ero, dedikauko txau azkenengo, abesti hau, urrengo tarterako pasu emon ondogo abesti hau. Maria Carey baino kanta da autoria hau, olako baten entzuteko, Maria Carey, eta olako egiten dabez, olako kanta. Ez, olako horik ez du epiniko guk, bertoko produktu epiniko. Ni nona, sakona. Laja talandakandan abesti edar bat epiniko, maitasunaren amets gozotan. Eskerrik asko entzule, eskerrik asko laixi arkideok. Zuri, asian, zuri. Urrengo arte, gora maitasuna. Gora. Maitasunaren amets gozotan, aste naizen bakoitzea. Zure ganako indar zorroz bat, sentitzen dut bihotzea. Espainiagirri, begia dizli, hartzen dauztazu zanea. Nire gogoa, han jartzen duzu, honen berbain aiea. Izuletzazu niretza, zertarako ez alkarrentza. Izuletzako, hainbat maitasun, zu
Bueno, laja talandakandan kantzino errau entzun da gero aurrera segiduko gu. Eta horretako nik proposatu nuen tarte bat ekarri gu beste bainona, eta hau pixkat, izango da tertulia inguruko tarte bat, eta horretako enaz ni bakarrik egon, hemen dauz Unai, Aimar eta Maitane. Hau parratzalen hander. Eta tartik alan dino, zintzo gara mintzo, así que mesedez, izen gaitza zintzuek, eta... Zintzo beti. Eta mintzatu gaitxesan, Inungo lotzari barik, hau etxeku bakarrik entzuten dugu, así que askatu barrenak. Eta gaur kontarako gaize, pizkat, aurreko laiziar salen, urten zan audio bat, eta pizkat horti doi asuntu, Azken aldizen bak, konfinamentu, eta zierre perimetralak, eta honako historia asko ukindoguz. Eta karo, juergak, jaizek, eta jenti esetzeko baliabide naturalak esan digun, pizkat atzin gelitu di ez da erreza, oin jente barreze topetia. Esaterako. Eta, modan ipini di ez, honek sare sozialetan, sare sozialak die berez, baina jenti ezagutzeko sare sozialak. Besteak beste Tinder. Tinder da euretako bat. Grindr bai, ez da? Grindr da. Facebookek be ipini dago inolako zio zer. Txein, jenti izetzeko, badu, bai. Badu zarra da, hemen entzun da fondotik. Badu! Zeran da besti hori pizkate formal hau edana? Akite pio, akite mato barik pizkate... LinkedIn. Ez. LinkedIn. LinkedIn beba. Mitik. Pizkate... Beba egize. Kuarentoien txat edo... Bai, bakotza dago orientaute, ez? Perfil batera, ez? Adin tarte batera edo... Bai. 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 Berez, bai, ez tegit. Aditu asko da. Aditu. Eta lobo bai, ez? Lobo. Hori txerta, zuk erabiltzen dozune, Ander? Hori ez dut erabili. Bate daki, igual animako naz, Naiko txotut esas berez da. Baina, bai, egitxe da, bai, azkenean espaldi zen moztu inoskuz, ez? Genti esetzeko eraketa, eta... Da hori, azkenien ez teko... Maite zaitut, teknikoek erakutzizku, maite zaitut. Maite zaitut? Maite gaituzu? Eskerrik asko, beste tekniko. aplikazio bat dauela, ez da? Bai, badakit, nik erabilit jedekot bai, Kaixo Maitia plataformak ipini gabe, plataforma bat, Tinderran oso antzeaku dana, azalduko txuet, ez dakit esetzen dozuen edo. Ez, saldo. Ba, antzeaku da, zuk igoten dozu zure bere esan orako plataforma bat, baina, Euskal Soziadi erido zabaldunikue, eta, zuk igoten dozu zure argazkixe eta deskripzio labur bat edo, eta formato antzeaku, Zuri gustoko deko zuzen pertsonari like emon, eta, gero... Gustoko dut, ez? Ba, hori. Match, esaten da. Gustoko dut bat emon. Match, ustot ez da hori. Da beste persona zu gustoko basaitu, horre konversazio basabaltzen da, eta horre berbaiteko tarte. Horre bai dau match. Hori da. Da, egon garen asaten, ez? Moztu inoskuz, ez? Genti esetzeko bide guztizek, ez teku inungo juergarik, txosna menterik, eta... Ba, ez, genti gorta atibitu da. Azkenien, gauza normal bihurtu da. Azkenien gure etxietan, zerin barik, eta genti horrezagutzeko. Ibili oso, eta nok ibili oso? Nik galdera bat dekot, sekule bestotera baili, baina ez dualako, herramienta moduen itzela da niretzat, benetan, ni erabiltzaile bat izango nintzen, solteroengo nintzen, baina sortzea despar, duda batzuk ez dakit, azkenien zuk entabletan dozu nien, imaginau, zuk atsegin dut edo me gusta emotetzezu pertsona bateri, berak beha zuri, eta hor usteot azten dela chat bat zabaltzen da, ez da? Bai. Bizen bitarteko hartu emon bat dau hor, mezuek kurstan dozu ez bat abestiagaz, eta geratzen zai taberna baten. Baina alkar ez dozu ezagutzen. Zein da lehenengo reakzinu, soiez kasu honetan neskie edo mutile edo dana dalakuen gana eta zer egotetzezu mozubi, eskue, esatetzezu haupa, ninaz unai... Unai hori ustot izango da ja pizkat pertsonan araberako, ez? Segun ze pertsona batzen dien, batzuk aldio, eta batzuk egon goi lotzatute zer esan jakin barik. Emoten dauela, zuk deko zule pizkat, a ber, azaldu izkuzu mesez... Nik arazo bat okinaen, personalmente, hasi nintzen berbainen persona bategaz, baina, argazkien esan bere arpeixe edo bere esan agertzen. Perfil faltxua. Ez esan faltxua. Esan agertzen ezer. Agertzen esan egun senti bat, poli-polite. Oso, dotoria. Deskripzio gaitik eta, iruditeaten persona interesgarri bat, eta hasi nintzen berbainen. Bere arpeixe ikusi barik. Gauzi izen zan, beragaz gehatu nintzen nien, karo, gehatu ginen Bilboko leku baten,
baina Zuk esain jakin hor. zelan topau, ezta? Bera jakin gozaben. Azkenien hori, enauen jakin bera nor zan, da geratu ginen Bilboko leku baten, da karo, kaletik hainbat bera persona torri arte aurrera itxaron tatzera, da genti hor geldik, eta Baina enauen jakin zein zan. Zuk okin berar, berak okin zain zure argazkize. Claro, berak agurtuzte, baina imagina hauen nipe dekotela, ba bueno, argazki bat, ba ni txakurrena, adibidez. Da, galdera ona. Zelan topetie, zelan guen zan ondo. Bai, ondo. Egunin bertan ondo, da, bueno, horregatu zan asuntu, bai, baina... Ja. Baina hori arazo bada, ez? Azkenien jenti arrapetako, ba, bueno, olako gauza pastan die. Baina nahiz da zure perfileno dana dalakuen zure argazkizie ipinik jaukin eta astebeteko konversazio sako mataukin, geratzela bertan momentuen da, eske idea puta ipesteko zu tipo hori zelakuedan, tipa hori zelakuedan. Bai, izeten da momentu tensu, ez? Azkenien... Zeran reakziona, mozu baten, zer egin dozu? Horren nahi zeko zan, zintzu izeti, ez? Zer, haupa, ni unai naz, haupa, ni... Benganitanaz, eta... Eta zetako geratu gara? Kafe bat hartzeko edo... Bai. No, hori ja bakotxak hartzen da zen espektatibak izango dira. Ahí está. Hori zitena funtzionamentu, ez? Horreta, txat bat dau, eta zuko horrel karbanatzen zuzen berbatan, zo zer esango zu, ez? Ez zengo nina, zemen putu amuna, da... Ez? Niño nik? Geixei. Famauna. Ez, baina, bueno, izileke bai, ez? Persona bateaz geratzie, kafetxo bat hartu trago bajo, da, bueno, apurate ezagutzen jun, eta... Hor geratzen bada asuntue, hor geratu da, lagunek, fenomeno, nik benetan, herramienta moduen iruditzeatik kriston inventue, benetan. Nipe dekuaz apur bat iritzi bi horren inguruen, deko talde batetik iritzi ze, zu dinozune unai, positibo dela, ez? Azkenien emoten dutzu aukeri ez etxeko gentie, ba igual zure inguruen edo estabilen jente bat, edo, ez dakit, zure entornotik kanpo dauen bat, ezagutzeko aukeri montetxu, eta zabaltzen dutxuz asko aukerak, ez? Ba, jente barrezi ezetu, da ikusi zelaku edizan, da... Inguruko asko ikusten die. Inguruko asko ikusten die, bai. Nire paseat, inguruko hori bat ikusi perfile, da, tak. Laguneri abizau. Bai. Olako pastan die. Baina, bueno, hortaz gain bedekot beste ikuspuntu bat, eske estekot iritzi oso forma bat horren inguruen, ze, karo, gero iritziate bai, apur bat, erlazinuek simplifikatzi, ez? Osa, apur bat sanuena da, ba, persona bat egasegon, ezetu, berba apur batein, eta gustora pasauz, ba, aurrera. Baina da, apur bat hori, ikusten dozu personien argazki bat, deskripzio labur bat, eta horren inguruen azten zera jolasten. Da, orduen da apur bat artifiziala. Orduen ez dakit, bi iritzi honen artien ez dakit... Gustoko degoten edo ez, baina, bueno, esperientzizie positibo. Artifiziala hori da erramintza bat, ez? Erramintza bat. Bai, izortako plazan ez etzi naturala edala hori danok argi haukin gugi pentsen dut, esan biletan. Baina, bueno, baina bitarteko ape bada eta ganea saso honetan pizkate horreke, ego horreke behin osku esela eta, joe, ez da bolan... Ez da bolan zer? Ba, nik falta motan duala, taberna batera sartu eta pizkate sartzeko pizkate, ligoteu. Pizkate inbierri setiero, rose pizkatero, dana dalaku eta... Batai begitu, ez tegi begitu. Horrek erresten daba asuntu, ez da bardine. Hori egize da, sanu hau da, bueno, jai inguru baten edo, persona bate gaztopau, berba puru baten esetu, eta... Ez holan azti harremana. Azkenien plataforma batetik sartzia artifiziala hau da, hori argi dau. Hori da pizkate, bierdotau, gurotau, eta eiten dut. Bai, baina bierdotau, gurotau, baina parien deko zunepe bardine bierdau eta bardine gure da. Horregaitik, horretarako da, ez? Edo ez, igual beste batzuk gure da, beste zu, zer beste... Bueno. Baina, normalien hori esaten da. Zer bierdot eta zer gure dut. Tinderren agonien zer bierdot eta zer gure. Normalien hori da. Dana ez da asunto karnala. Ja, ez. Depende hori da. Batzuk egongo die. Karnaletik peso danetik egongo da, seguro. Danetik zer izau bat azta gizenak egongo die, ez dino ni. Karnaletik zozarak gau Tinderren izena moten bozu. Ez teko zetan? Zeratik? Zure kuadria barriz egiteko Tinderren emoten dozu izena? Nik ez. Vale. Nik ez, baina nik kuadria badeko telako, baina zuguro zu jente barri bat ezagutu. Emolek, Bai, emongo diorako kasuek, ez? Emon alda kasu hori, bai, jenti ezetu eta... Kuriosidade badako zu nahi, animetan zaitu, egun ematen egin, bardin da zein, eta ikusiko zu gauza asko karretxuko batzule. Nipe Kaixo Maitia plataforman gaize behatera da, eta bueno, esateko Kaixo Maitia nik egin hauen perfile, ba, probetak apuru bat, ez? Plataformi eslan doien, da ikusteko, da aztertzeko, da bueno. Baina, karo, gero...
Ordainu imida, antza. Aiba. Antza, bai, ni txistien izten da besantza egun batzuk, doainik. Ah, Zure perfila iteko. Vale. Claro, genti egaz berbaen, esetu hau da beste, Ja. claro, gero gogu egazisteko da, tak. Gero, ta poltziotin. Egizia, bai, kaixo maitiako ebe dirue bierko da bila, hauren plataformi, claro. bueno, mantentzeko ta, bueno, Hau pa, kaixo ulergarri da. Ba. Bai. Ba, bueno, ez dakit, zuek erabilo zuen, plataforma hori, Nik Kaixo personalmente ez. maitia ez. ez duzu erabile. Kuriosidades, Tinder etalako osatzuk egin dugu. Ez, egiz esango zut, egun baten sartu nintzen, baina kuriosidade gaitik jakiteko esan funtzionetan zaben plataforma berak. Baina ez izena emon eta hau da besti. Ondo daue bai, Baina plataforma moduen, Tinderra moduen, super erabilgarri iruditzen jate. Eta Bai. solterongo banintzen, erabiliko noen inungo dudari bari. bai, ganera kompletu hau da, kaixo maitia plataforman be bai, dekozu, bueno, adibidez, Tinderren generue ipini biozu, ez? Ba, maskulino, femenino, ba, kaixo maitia plataformak, por ejemplo, izten dutxu, zure generu esposu gure aipatu, ala dekozu ze aukera gehiago aipatzeko, gero zer topetan zabizien be bai, ba, Tinderren, beti, dekozu aukeri topetako, ba hori, ba, mutilagune, eskalagune, o lo que sea. Ba, kaixo maitian, dekozu hainbat aukera, ba, bai bikoti dekozule da jenti zitu guruzule, edo bikote bikide bile zabizela, laguntasun bile, dekozu hainbat aukera. Eta hori osu hau iruditzinate, beste plataforma batzu baino. Bai, zabala bai. Bai. Azkenien, bueno, hainbat gauzatu zuzte topa, ez? Usto Tinderren, bueno, generue elegidu biozu, baina uste dut elegidu zin ez la dana. Dana? Okela eta arrain eta dana. Dana, nik uste bai. Bai, suposatzen Bai, dut, pina bai. zeure genero propizue, por ejemplo. Nik uste dut Tinderren ipini bizule, zaren gizoneskue, ala emakumeskue. Bai. O igual, zara queer, eta Ez dakit, zure ez dakit, ja enaz- zure generue... enaz akortan. zein ja. Berga, barrize, queer. Queer. A ber, azaldu izkuzu hori. Bueno, noi, lupetz horretan sartzen, ez da gilloz ondo, baina, bueno, badau gentie, bere generue indefinitu dana, be, bai? Bai. Ez dana ez gizonezko, ez emakumezko, bai? Eta persona horrek, por ejemplo, Tinder erraminti erabili gure eskero, ba, sartu bidabe, ia gizonezko da emakumezkoek dizan. Eta igual haurek ez Ez da die queer biletako aukera. bapez. Diagomiko esan hori, Usto ez da huela moten, nasak hortan, aspaldi nauen, por ejemplo, Tinderreko plataformako kontue, baina ez dakit. Baina, bueno, kaixo maitiako uste dut kompletu hau dela, ez? Gentien Oso, bueno. sexualidadie hobeto identifikaba dauela plataforma horren bitartez. Bai. Karestiz jau bada. Bai, baina, bueno, azkenien... Euskaldun mundure sarratzen gaitu. Bai, baina, bueno, igual hori da Hori da. topetan dozune, bai, Hori ez da, da? hori da. Igual... Zagit, bueno, ni nabil, hemen. Bueno, ez da usetan... Orduen, zuek, por ejemplo, hor dudan dauen persona horreri, ez? Hor dago etxien, azken aldezen juergai botabarik, ezin tabernan, bataz, ez dakizea, bestiaz, kinutxu eta gauzak inezin idabien persona horreri, eta hor dagoela dudan, zalantzan dago, joa. Eingot, ez totengo, ja denpori aurrera die, ja urte bete izango da asunto hau hasi zenetik, eta pixkat kartzela barri honetan gauzenetik, animoko zeunkiez plataforma honetan parte hartzera? Bai, Beti. eixu perfil Bai, eta ni be gozatu bai. zure gorputzetaz eta erlazio guztizetaz. Zure gorputzen. Bai, noberan gorputzagaz, evidentemente, eta gero ba, gainontzeko erlazio guztizikaz, bai lagune, bai, bueno, dana dalakue, edo... Bizitzetaz, ez, Bizitzetaz, generalien, eta gaztaruaz, be, bai. Ba, 20 urteko persona bateri, urtebeteko juergak ebeiten botziez, ostras! Baina, bueno... Eske bere bizitzako urteriko netariko... Parkatu nahi, baina nik esan zalantzan dagoena, izendeke 50 urteko bat, edo handi gorako Bai, bat, zalantzan egotie. Bai. Nik kontu... Mitik edo guro, mitik, ez dakit, nire honako plataforma bat saltzen. Nik kontu bat, oza, beti dana probetako zozer dekozune, izan da, hone plataformak edo beste dozer, nik beti izan do bardina. Probau, eizu probie, guztien behetzu aurrera, da espetxu guztien betiko zuen poriatzea botateko. Así que, ameti, laixi arratilek, animo... Animo, ez? Duen Saiatu guru zuen dan hori, eizu probie, hori da. gustora basauzie, jarraitu, da espasauzie gustora. Galtzekorik ez dago, ez? Ez etzan norberak ipinen da gure dagoenien. Claro, hori da. Hori, Orde makotak ikusti ezer gure daben. Beraz, labur bilduz eta ondori bat atara aldera, Positibo ondo, dia plataforma honek. positibo, ezta? Bai. Bai, Ondo ikusten duzu nik ez? entzugotazen esperientziak positiboek dira. aukerak zabaltzen dabe, eta noberak erabakitzen dago berabilia da, ez? Hori Osea, da. hori holandan bitartien positibo. Eta klau dagoena, ez tala, ez daki nonen fulaniton lagunekin dago, ez? Gauza urbileko eta natural badala, Fulaniton, ez lotzatzeko inor. Bertan gauzen asko erabili dabe, eta iruditzen date, Jaldotzak pixkat izeten da handicap horrez. Ba, igual así que totalmente. gehiago. Baina Gaur ez da. egunen ikustot normalizago dola. Ganera nik ustot epidemia asunto guzti honek errestu dauela gauza hau normalizetara. Bai, hori bai.
den pertsepzio. Bai. Da sano, gente barrez ezetzi beti asanue, da gustura basauz jarratio, da gustura espasauz, buelta zure betiko rutinara, eta listo, ez da binungo problemarik. Ez? Hori da, ez? Ba, bueno. Sano, gustura basauz, aurrera, eta bizi txorrada barik, osasune txorrada barik, bueno, datorrela, animau. Ba, egizu Tinderra ero kaixo maitea eta gozatu. Bueno, egizu gure baduzu, oza... Egizu, hori. Dudan basauz, kendu lotza horrek eta saiatu, da... Emon aukeriatxo hori, bizi hortik datorrena, eta, bueno, gaurkoz zintzo gara mintzo hemen itxiko gu, gustora gauz gu hemen barriketan, baina beste tarte asko gehiago badeko guz, así que oin Unidad Alabesan Fede berri baten bila kantu gazitxiko zaitugu, eta laster arte. Eskema zarrak da demokrazia, autonomismoaren titia, erosoa bai baina, agote da guztia, liberalismo berri bat sentidezaketatzea, ta dena irentxiz doa, dena pozoinduz doa, onaino irentxi gara bai, baina leporaino sartu da, zulo zikineta, bera, zer edo zer izan ginenez, guazen bertutez, guazen indarrez, fede berri baten bila. Errekagortu baino lehen, dena lehortzen ari denez, bede berri baten bila. Realitate berri bat eta amodio zarraren hilketa, azaleko bizi bat, larrutu arte behintzat, emprendedoritzarekin sortutako prostituzioa, degradazio hutsa da, zakur ustelenkea, onaino iretsi gara bai, baina leporaino sartuta, zulo zikineta, bera, zer edo zer izan ginenez, guazen bertutez, guazen indarrez, fede berri baten bila. Errekagortu baino lehen, dena lehortzen ari denez, fede berri baten bila. Onaino iretsi gara bai, baina leporaino sartu da, zulo zikineta. Onaino iretsi gara bai, baina leporaino sartu da, zulo zikineta. Zer edo zer izan ginenez, guazen bertutez, guazen indarrez, fede berri baten bila. Errekagortu baino lehen, dena lehortzen ari denez, fede berri baten bila.
Hemen txegatoz bueltan, hemen txegoz gotzu gure asteroko programa ixerra edo ekarteko, eta berau bak itxuzein dan. Ator, kantari... Oier! Ator kantari Oier. Txokota edo... Hemen segidan hasi gara, eh? Bai, segidan hasi gara, Tita. Gure tekniko emozio egin dana segitzen sartu esku, baina, bueno, pizkate gogorakatuko gu, ez? Haulaieketi eserdan, gure Oierri pinen dugu kantari astero, eta zuek destifra Oierri zen dozue, Oierrek kantetan dozkun kantie. Eta hori, sarietan erantzun emon, eta gero, sari bat, sosketan sartuko sari, sari zein izin zan hander? Sari izin da, jurreta frutaen da, eta arategiak emoneiko 30 euroko bale bat izin zan. Sus, kategoria. Itzela bale hori, eta, bueno, entzun dugu kantie, eta sus morik edo bako zue? Bapes, entzute makarrik. Onartu bio da azken astietako gatzena edo gatzen eta ikuiz behintzet izen dela. Bueno, mina horreko. Bai. Pistaren bat igual... Zepani. Osa, que txokotetik ara ube baduzoz error. Nik hasi zen hemen txokotin esala, baina ez tekil, Igual pista sendo gara, igual. Ba, igual, guk ez teko idea zapozipez, eta honen izango da igual kanta originala entzutia zuzenien, eta ja zein dan, Oierrek kantaduzkun gure kantia. Kofradiak. Ba, bueno, bak izuzen kantau, ez? Neiko ezagune, negu gorriaken gora, herria kanti, Gora, herria. Eta gaur be, bastante parte hartzeukin jogu. Bai, bueno, eskertzen da, ez? Gentik parte hartzie, bai sare sozialetan, bai gure WhatsAppetik, ez? Dekozue gure Laixiar irratiko zenbakiz, dana lander. Ez da gulesan esan, ia ba, 6-5-4-7-9-7-4. Barriro esangot. Esan barriro, ia. 6-5-4-7-9-7-4. Bertan deku WhatsAppa, eta gure osue erantzunek edo proposamenak edo bertara bota, hor deko zue libre. Hori da. Irratizien moduen libre. Hori da, eta bueno, astion erantzun duzuen danon izenak emendeko guz, gure potetxuen sartute. Da, sarize barriro, aipatuko, Ander, igual. Hori da, jurreta arategi eta frutaen dakemoniko 30 euroko bale bat izango da. Eta, bueno, sosketengo gu, emendeko gure kameraman grabetan. Esku inusenti esango guzein dan, unai barriro. Neiko inusenti da bera eta... Baia ba. Lehenengo eragutxe, eta gero esango. Irabazli da. Eragutzi ondo, Eneko Sarrigoitia. Eneko Gure garaiko lagun handixe. Gaupa garaiko parte hartzaile da, no? Gaupa eneko, gaupa jurreta arategi eta frutaen dan, irabazi dozuen. Itxan, bueno. Bidi juen erakutzi barrido. Txarto grabo da? Asier? Arazoak egon di, arazo tekniko egon di. Arazoak zanmamesen, baina hemen doa. Bueno, hau dizuegaz be garbi geratu da, zein izan irabazlie, zuzen nien ju, da bueno, biditxue be orkingo zue... Katuek eskapan bizku, ati zabali dau. Ja, eneko garai, haupa hemen dugu grabetan, gure Asier. Eta bueno, jurreta arategi eta frutaen dako 30 euroko bale bat, eneko Sarrigoitia, eneko garai izineko entzako. Txarto Espanabil bere telefono zenbakia be badeko gu. Bai. Ia zuzenien salien barri emoteko gai garen. Eta eniko, kaskuepe por si acaso eukin, preste, Bueno, hartzen espadugu baiku... Baiku komodina. Xiligan, oke? Eneko hartu... Hartu eneko... Nahiko desastre izaten da mobiakin. Sofan ikusten... Iru intento ingo guz. Pelikula bat ikusten dau sofan da. Telefono albuga mina hartu ez. Etxeko numero guzu? Etxeko numero usteko tesa. Yes! Gontzalena, ero alasnena?
Gontzalena baritek, Hori, bestela alkate ditu, Alkate edo. Bari. Alkate hori. Guretzat Gontzal da betiko alkate. Venga, neko... Igual ez da holako telefono esetzen? Ez, nik uste gara ire ez da lantzen konexino ondo, Gontzalen telefonu badeko gu, Ez, venga, barrio saiatuko gara. Ezin dutxegu garazi ditu ingoztin. Eneko sarrigoitia esagutute, nahiko gauza. Gauzi da gara ire ez da lantzen ondo korturia. Ja, korturia. Ez? Ez que gara urren jau, Lekuten dago, mendizen, galdute... Garai altuan dago. Oine, Euskal Teleko tipoa junda ingora, korrekan. Txorko, iberdolako, Oina, bila, tio joten hori. Gaztu ez saltzen aterik. Bueno, telefonu hartzen espadau, esko izaik emoten. Eta lasnen azte guzti? Eneko. Alasnena, bai. Ia. Igual badeku kontakteko... Bai, venga, alasnea saiatuko gara. Ez dugu zango alasneen ordan. Bueno. Dato larri mundu. Gertuko oren bat edo, ez da? Bueno, gara ibe oso handiz ez da, igual alboko oren bat, ez? Bestela, garaiko udaletxera ditxeri badiko guten nik. Gaur egun garaiko udaletxea... Eneko gertu biziko da, ez da? Pena bat, Pena bat. Ez, pena bat, eneko kesartzi zuzeni, honen eixengo zan hori, baina ia alasne gartzen dauen. Aupa, eneko da, aupa garai. Una egin zuk berbaz, zure telefonotia ditzen. Adarra joko txegu pizkat hartu eskero, osake, egon templau. Da, bueno, aupa garai, kriston biztak, Zizin da hori. Hostia, puz. Está entzuten. Teniko? Oin bai. Joder, ze pasan da. Honek gara itxarrekin, Baitu, Tinderretik baten bat egaz geratu eskero, garai leku ona, City eiteko. Inorresto entreuko. Kriston biztak, Desteko gutxeko telefonorik. Kafitesne bat hartzeko ondo. Deitu zuen ekori honen telefonotik. Jo. Igual ez eneko kontaktu eta pixka kanamia da. Igual bierri nibliko data. Ja, unai, a ver. Bierra behin dago? Bierrea juen eiken du. Hori, Deitu zuen, azkenengo intentu. Azkenengo intento ningu. Dei bat sartu biogu, ez? Bestela alazar, sartuko beste dei bat? Ba, alazar bai, bakigun hori dituko txunzuk. Ez, gara ziri, el madi, joder. Ia, ber. Ia, azken aukeria. Eta goza, bineko. Eneko garai. Eneko atzau sofatik, la hostia. Sasoi oketa. Hija. Tinderreko bat emate ditu eskero, kale, mirronek. Nasuntoskaz. Bueno, Esteko de ba. Sorteauku beste tei bat, hemen panfletuen dauen bat dena? Bai, baina, Sarrigoitia kalamidad. Ibaki zer galduoken, jata izorretako karnizia honeneko txuleti galduok. Sarize duda barik, Gaordiga de Blas. Sarize duda barik izango da beretzat. Baina, bueno, baina... Gaurkuen parkatu ingu hau, baina ostantzien... Oin dei bat sorteauku orduen. Nor dau? Da ditzin but esaten badu txegu ez da hori irabazi? Dituko txegu? Ez dut txegu txegu. No. Ez, horri zut txegu. Entzulik ez da bilezit, ez enteretik. Bai. Ia, dei badeko? Venga, Dei badeko? Bai. Teniko bai izbino, barrezka dabil. Honi barra batzu gota bioz. Bai. Kabroi arpezi badeko tenikuek, Usto lehiak... Hau be lanien igual ez da ongo. Lanien? Lanien oin bapes. Honek lan egin da hola. Honek ez da lanik egin en la puta vida. Juen eiken da bintzat. Zina. Ke ba, honek ez da lanik en la puta vida. Zein. Ero niño betxien gordeta ongo da. Zina urrengo dizi ba. Da... Asiertarren klaneko bat. Beste Asier ba. Asier. Zesa mitxau, ez da bela irabazi. Asier on bat, esan dugun. Asierron. Hei. Honek bestazko hartu bihar. Por si acaso bigarren beste bat. Gure bozu ditu niri, Kontxi. Ui. Kontxi. Arraza León. Arraza León. Asier. Bai, izan, Jose txartu entzuten da. Txartu entzuten da, Asier? Txartu entzuten da. Oso txarto. Zulo baten sartute, zauzie? Ez, zulo baten sartute, Zulo baten sartute igual zuon gozara. Ni zurun ez. Ez, bueno. Bada, aspaldi nauela. Ni aspaldi nau zurun, bai. Cesar, bierri nizara ibiliko?
Etxin hau. Etxien. nago nian. Etxien. Da, bakizu nondi deitzen den zaitun, bakizu? Ikusi horrenez laizia irratitik. Aupa, Asier! Aupa, Asier! Ba, karo. Zelan gabiz, Asier? Ondo. Ino txarra onda dauz, bai. Zue be bai. Txarra bat zo egun egin zan eta. Gu edartu gabiz, ba, kasualidade izango da, sorteu indugu. Bai. Eta zure pariente bat egitoko jago, baina ez tozku telefono hartzen, txarri bat joek. Ni pariente bat egitoko jago? Bai, da, ez tozku telefono hartzen. Ba, ez da zure herrikue. Ez da zure herrikue. A ver, ia sartzen duzun. Ez da nire garai aldetik ero? Ah, bale, txeke. Hene bada. Ah, etxabiz urrin, etxabiz urrin. Ondo zabiz? Urrin? Ondo zabiz? Zabe goitxetarre matxe? Bai. Mucho arriba tarra bat? Mucho arriba. Bai, behai toko jago zarize. Da. Zeini, enekori alardi. Enekori toko jago da. Ez tozku hartzen telefonorik. Zeu Asier nungu esara, ba? Garaiku esara zuala? Ni neu jorretara. Ba, bueno, ba, higo natuen garaire da joati enekori, Hau, lotzagarria, Lotzagarria da, Ba, ez emon babe, neuri emon, nek emon gotzetik usten duan da. Ba, igual hoxengo, zeuri bielduko zu permisu eta gero arrela guzaria. Barandugu zue? Iesa satzien geratuko eta... Barandugu zue? Iesa satzien geratuko, aseri jori. Ni neu ez? Jori. Ba, oin, bueno, erdi ban haiteko edo, ez? Nitzeneke? Vale. Bueno, ikus, 60-40 ero, eskuetan dekonak horturiko dago, ez? Bueno, daiak editutzun, pizkate bustiz egez, laixia irratien gura beran, zer opiniño, zer deko zu, entzuten dozu edo? Ba, entzuten dut, zapatu goizetan entzuten dut. Zapatu goizetan. Eta, bai, ez dakit, nik ez da sartu zeko lan irratien, ni izena gertu da, bazterra maten hor, ez da izelako obrakin bidoa zen da baki zer. Zelan? Ba, Montosteko obra dila eta ez da izena nengo baten. Izena ala ez izena Izena eta bizena, bilek ez zira. Zer zara, el que corta el bacalao eta ez zukaldien bakarrik. Enaz, odizia ekirinote. Makaia un mostaile. Enaz elako dinot. Bai, oixe. Bueno, ba... Batxatxutoka. Ja, es que gure gaino naharra joti esati, ba, toko ya txule sarizia, baina es que etxak urte. Aharra joti gure txun zuen, lengo zueri, baina zuen, lengo zuen, ainda astoki jue. Parentesko eskaino, esan bie? Ba, esan du ya, eskapo ya. Ainda astoki jue, ez dauela telefonu hartzen, ez da, me cago en la ordiga. Honek tinderrien be kales, etxo telefonik hartuko. Ia, zeue isortako esara zu, Asier? Isortan bizitara zu? Ninu bai, zati bat bai, isortako naz bai. Zati bat. Etorri jugara isortako elizara, da botaku txaplioa gara irantza. Ia, itxartzen da eneko. Bai, utxenu bai. Nik ez joan ditxo urte etxetik aspalditik kuarentenan nahuelako. Hor niño, bai. A ver, otadui. Zuri, koronavirusek ikusike, buelta ardi emongo dago eta zengo da. Ocha, cojona, tu. Baiko zue laixia erratiko saio bat, aholku da guzti. Bai. Homsek huega, zer? Bai. Bueno, zer. Bueno, bai. Venga, Asier, ba. Eskerrik asko, Asier, beizi hartziarren. Zeran. Vale. Venga, ba, hori. Vale, Asier. Gero arte eskerrik asko guante tierre. Artista. Aupa, Asier. Bueno, inju ya dei fantasmi, edo? Da, bueno, irabazli gase kontakturik. Baiko, ondino. Bizitza, estira, momentua. Estira, momentu itxelak. Baizik eta momentu itxelak. Da, bueno, ya lehiaketiri jarrepena memiko txeguz, ez da guazten gana mendeitu, te bat aitu, ez dit. Bueno, baneko hori. Herri guztize dituko dutzen, baina ez da plana.
Eta, bueno, asteongo ator kantari oier martxan ipiniko gu, eta, bueno, lehenengo igual, aipetuko gu zein izango dan asteongo sarilla, eta asteongo sarilla izango da, Mila janari dendak, emoneiko produktu sorta, baina eder bat. Eta esan bierreku da, produktuen artien, hainbat eta hainbat gauza dauz, dozela, hainbeste jaixetan eukin dauen eri estimue, San Migueletan eukin dauen estimue, Milan urdeizek. Epa! Ba, hori urdeiz jebe sortan hor bertan deko zue. Ez dut ikusten noin esteket eskure, baina beste goza asko da. Babie betartien, babie. Babie, azeituna. Baserriko arruntzak eta txorizu epe bai. Jo, eske... Irabaz lientzako, laizia erratiko kidien adurre bebe. Bai, txokolatie, eskerrik asko Milari, olako otzara bat eskaintziarren gure entzulieri. Eta, bueno, hasiko gara astiongo gure kantiegaz, ipini egun gure oier kantari. Na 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 na. Ba, ni gaur klaru eket. Nipe bai. Bertso bat esan izango, ezta? Ez. Gaur bai benetan, hainbeste bidera ikituten artistien kanta bada. Mikel Urdangarinena. Urdaingarin. Eta da, zornotzan izan ibialdiko kantie. Ez dakit abi izan dekon titulu, Amore bi eta... Amore bi eta San Valentín. Amore bi eta San Valentín. Connection. Ez baina, ez tozu boten antza Mikel Urdangarinena? Ez? Ja, ni betzeta bai, ez? Ba, izen leke. Edo ez. Beste askori behartzetan zanik, baina... Edo abarkazen finala Bizkaiko txapalketan. Igual baitonu gaiek. Botaen agurre finalienan... Entonazioa Bizkai guztien eurrien. Antziako entonazioa. Bai, antzadeke, bai. Abarkasek ondo kantzen dago. Dixengo zan, itzela barkasi pintian estenari joganin da. Na. Itzela dixengo zan, Ba, potengo ba, baina holan. Nanai. Bueno, badazpa entzungu beste behin? Bai. Venga, a ver, hemos barrido. Na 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 na. Ni bakit. Esta Mikel Urdangarin. The Rolling Stones. Joder, baina arte ipini guztalde euskaldunek. Ez, pizkatas kolumpiao, Aimar? Vuelta cada bizin arritxak. Está, Holanda. Traduziño Holanda, está. Bai, holan. Estáis, talde dan, osea, bestidan, edo... Bertso... Busti, esan talde bat, zozer, joder. Antzarik ez. Nire buru etorriete Alaska y los Pegamoides, baina... Esan daun euskaldun, izin bidabela, ba... Bai. Ba, ez dakit. Alaska urrin geratzen da, Euskal Herriak. Bueno, ba... Ba, bueno, entzule. Alaska y los Pegamoides ekin itxiko bor, bueno, izeleik, Bai, kontuz, hori bada igual bai. Animo, entzule, da... Hori da, animo, eta hor deko zuez gure sare sozialetan, ipini traola kantari oier eta erantzune. Edo bestela, hor deko gure telefono zenbakitxe, 654-0-7-9-4, barrido esangot, 654-0-7-9-4, eta hartu parte benetan, merezi dauelako, Milak eskaino eskun sorta hori oso ederra da, eta edozeinik hartuko leke gustora etxien. Así que venga, animau parte hartu, aurrera. Eta ahi aurrengo noi toke den jakon. Probatu ez duenak, ez dakiz zerrena. Probatu ez duenak, ez dakiz zerrena. Gorarilla, hey! ¡Viva el pueblo soberano que lucha por derrotar al tirano! Estarren batzuak ezin dira hilko, gure lepoa soka ez dago betiko. Barregin gogotik, deskartamoteko, kantatzen duen herri bat, ez da inoziko, kantatzen duen herri bat, ez da inoziko, gorarilla, hey, gorarilla, ¡Viva el pueblo soberano que lucha por derrotar al tirano!
sans qu'on ne reste pas dans ton trou. Viens te battre avec nous dans les rues du désespoir. Viens, éloigne-toi des boulevards, on peut passer les chars. Viens te battre avec nous dans les rues du désespoir. Ces règles sont à nous, ils n'ont aucun pouvoir. Eza erabat bada zaratak amalau, urrutiko hitxaurra gerturatuta lau. Gure herrian berriz 34, probatu ez duenak ez daki zer den hau. Probatu ez duenak ez daki zer den hau. Estarren galtsuak ezin dira ito, gure lepoa soka ez da konpertituko. Barregin gogotik eskapamos duko, kantatzen du herri bat ez da inosiko. Kantatzen du herri bat ez da inosiko. Kantatzen du herri bat ez da inosiko. Gonaria, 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 Bat, be, hiru, lau! ¡Para coger impulso! Gure saioegaz aurrera jarraitzeko oin beste tarte badeko hemen, eta berak dino moduen isorreta tropikala da bera, eta berak emongozku gure eguraldizen barri eta inguruko gauzen barri. Arratsaldeon, Ander, arratsaldeon. Ondo etorri unai. Hemen gauz, beste astebetez atal hau aurkezteko asmoz, bakizue guraldixe eta inguruko enparauek azaltzeko asmoz, eta bueno, kontu kontari biltzeko. Ala nixen bida, aia. Ala nixen bida, eta azteko eta ben... Esango aurreko azteko azerta osule, ze behintzat egun baten baino espadabe, hanboton gani zurixe egin bela. Bai, azte bi... Oinguen asmatu. Oinguen bai, eta ganera goizien jagi begitu eta zenen... Toma ez! Nik ikusi nahen eta zuta sakorda horintzen, Baina, penaz esan bio eta torren hastien olakorik ez dugu laukingo, ze gaurko txarraldizen hostien, bizertik aurrera egoizie baino zator, egoizie... Epa! Zer dakar. Egoizie gauza honik ez, da neguen gitzi hau. Epela, bier baino epela hue eta negurik bapez. Eta ganera txarrena da modeluek negurik ez da bela ikusten emetik eta ez dakizema tordure edo egunera bez. Así que nik nire pronostikue da aurtengo neguek otsaile hementxe da maitu diera. Eta martxun etortekotan negue be, martxoko negue ja. Osa horrek otsaileko leizek eta edurtiek horre joan dira. Astu. Ze gaurko txarraldizen hostien, ze gaurre zuek igerriko zeinoen moduen gaur barikue jota eurizi baino ez da baino egun guztizien. Botalan. Nik abainon biarreien eta abainorako bidien kristolako balsak egon die bidien zian ze. Botain jau ero, baina... Aurreko ikusi ezin. Ezin. Palabrezetan, abastoik epos. Ikusi jebe jota potzure, jota txipristia botate gorti zian baina. Hemen razineru baina behitxo du eta jakingo da usar dinuan. Baina, bueno, horre danok esan da gaurko txarraldizen hostien bizar barrio egoa iziator eta goizaldien kendute aterri egongo da ganea Epel. Bizarre amagost amasi bagarra egongo da usemen Durengo aldien, isorre eta parien bebai. Eta domekan pizka gehitxo iguele, hogeire iguele aileoko gara, mungutxetan egoteko moduen. Osea que terrazak eta sanjiztezu ez mesedez, ostantzien amagostegun barru barriro kobasuru esartu dengo barata. Igual proposatu dikogu, ya que terrazetan jente asko batu aldan, pasan domekan,
denpora haino naskaino neokin, da txitsi burduntzi ezin izan zen gustora hain. Batorzeki plaza eta isu txitsi burduntzi ingo da. Plazara, mendire edo... Erotana dalakora. Hori da, txitsi burduntzi hain, da ez batu terrazetan. Ez. Terrazak, sekundario. Primario, plazak. Da datornaztien be, egoaizi atorz agintari, da gehitzen bat aterri hongo da. Egoaztien iniuen lautantaka botako duz, baina gehitzen bat aterri eta sasoireko Epel. Epel baino bero esango neuke. Amazazpia, amazortzi, egun ematen hogei behi ikus, osake, bero. Prakala burreten nintzeko moduen. Argi. Así que, bakizue, hortu edeko zuen hauk gazte eta zein gaztiek, iguele pretemporadan azteko sasoi beba da, bedartxarrak kendu eta otxailien... Karea purba bota, igual berandu. Igual berandu, ja, baize, ja gauza batzuk ereikeen azteko sasoi beba da, aiketu aldo guze babak, berakatzak, iderrape bai iguel... Iguel? Bai, iguel barik, iderrape bai. Remolatxie... Azelgak, patatak eta letxua peia... Asileikez? Asileikez. Kampuen? Bai. Invernaduren da barik kampuen ja? Invernaduren barik kampuen. Osa ya leizek eta se acabó. Nik Jakopa rekondone instruzinuek leitzen duaz eta arek hoitz esan da. Jakopa. Jakoba. Osa que, bueno, arek esaten badau, arek esan dauna, ba misa esaten dana. Bai, ez da? Bai. Eta Andoni Espuru dinona? Andoni Espurupe, bai. Andoni Espuru gaur eberdizen bezan dau, datorren egunotan, egoaizi agintari ibiliko da eta Epel. Osa, kopitza bain duzu. Bai, bueno. Copyright. Ez, eteko zuen iturri barrinetik esatu zuzuen, ez da? Iturri barrinetik edaten du, Urepela. Iturri zarretik edaten dut berria esaten da, ez da? Hoxe. Iturri zarra Andoni Espuru da. Bueno, ba, hoxe. Mangala urre eta asko jota goizetan jersetxue. Baina... Txaketa gorde? Ganora handi bako denpori. Oso ondo, ba, eskerrik asko unai prebizio honetik. Dak badakizuen ez, badezpadan goizetan behitu zerure eta ez egizien konfiabu. Gero kritikak eltzen dira. Kritikak. Gure redakzinora kritikak eltzen dira. Efektibo zabiz, jo? Bueno, hoxe, horretan itxiko gu, eta bueno. Mañana sol y buen tiempo. Hori da. Beka, egurre.
Bueno, laixia errentzule, astiro gu azkenean zajongo gara. Baina aipatu nahi dugu Twitterren gu etiketo gaituen persona bat, Aitor Montes Lasarte da bera. Eta berak dino positibo ematen duten aurren gurasoak medikoaren gana datoz, baja eskatzen. Zaintza ulergarria da, baina jenteak ez da burion hartu gure, eta hori salatu guran gugaz batu da, eta bueno, hemetik Aitor Montes Lasarteri guk bere iritzi hori zabaldu nahi dugu, laixia errati bitartetik. Así que bueno, uste dute kasu honetan asko eta asko gongo zaiela, bai zuen seme-alaba positibo mondaila eta gero zaintzan hori itxi, positibo espada de kontaktu izindalako, gero zaintzan hori itxi, ez dala errez bidratu aldan gauza bat, eta bueno, lanbikuek golfien jokatzen... Ibilten die, bai, baina horretan ez ibilten. Ume zaintzan ez ibilten orduen labikuek? Golfien bai, baina... Nik usto kexenak solteruek edo ja ume kaskonduko edekizna diela. Ez dakit horren susmu deket. Baina bueno, Aitor, oso injustizia oiko badala, eta bueno, emetik zuri animuek, eta ia sorse lortzen duzuen, gu laguntzeko preste gongo aela. Eta zu hemen zue zabaltzeko, bai? Zabaltzeko, horretako gauz. Eta zuri eta gure entzule guztizien azkenien, zure karpenetara zabaldute gauz. Hori da, eta bueno, esan doztienez, Galdako inguruko da, Aitor. Eta bueno, eskertzen da, ez? Galdako tipen entzuliek deko guzela jakiki, jarraitu entzuten, eta bueno, gure korresponsalia internazionala martxan jarri dugu, eta orduen ja Galdako tipe entzuten gaitu. Bueno, eta hausi izen da astion guk emon gure izen dugune, luzetu inaku, barriketan azten gara gu. Barriketan azten gara, eta bueno, gauzak luzetu inakuz, baina bueno, bardin da frasko txikiz ezein handiz izen, gure emona beti ona iziten da, sakona, kalitatezkue, kilometro zero, gaur egun modan dauen produktuek, berteko egine, así que eskerrik asko unai. Ez da eze errandea. Eskerrik asko irati, eskerrik asko maitane, eta bueno, mikrofonotik urrin dauzen Asier, Bilek eta Imarri bebai. Eta bueno, datorren hastien hemen etorriko gara gauza barrezekin, gogotzu, eta zue bizen bitxartien, espero horregotie. Urrengo arte. Izan utxa. You used a baseball bat and now it's in the litigation. But you suit up, cool up and walked away despite your temper. Now she's calling you from January to December. You let it slide, you played it cool, and now she calls you, but you're no fool. She's not even worth the time, but I think you know this. And she can have all the boys that are on a checklist. You know that she wants you, but you don't want her anymore. This is a sticky situation. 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 You know that you want to, but you don't want to anymore. This is a sticky situation. This is a sticky situation. Woo! Don't get stuck. Get the picture, because you left and right wanting to get back together, but you moved on, found another, and it leaves no question. She cries to her friends just to get attention. She puts you down, but you let her. You're feeling guilty, she's feeling better, but when she sees you with another, she tears her heart